Egunon, zuek, ze moduz. Bueno, azkenengo klipa zan bien a gusto oian, eta on jagare preparauta. Gaurko outfita da, hau, da, gona hau, top basiko batekin, eta Iruñena da Street style. Street style. Ba, hola xen. Eta gaur goiaz, noten gilera, eta gero al Museo de Historia Natural. Historia ondo ikasteko. Que ba, sin más, bien a gusto gotera. Eta eramaten dugu ibuka, irakurtzekoan pixkat, gaur itxen dau. Ez da ikusten, baina guzkixa, eta ja, eta goiaz. Zuek, kalian garila, eta itxen dau kerriston tiempazua, baina aizi dabil, freskito itxen dau zuek. Sí, una pequeña rasca, eskerrak jarsixa hartu dugun. Ai. Road to Notting Hill. Bale, zuek, lehen izan ditxe zebala freskito. No, itxen dau hotza. Osa, guzkizia dago, baina itxen dau hotza, jertzia jantzi dut. Ba, itxen dau hotza. Itxen dau freskiko. Gauzia da, Iruñe dala munduko persona kalurosiena, eta nila ez, ni lehen banintzen, baina baina ez. Así que, con mi buen jersey de Ernai, queda chulísima. Vale. Venga, bagoiaz. Eta beste gauza bat super guai, kusi lurra. Kusi, hau da, atzo esaten ebana, look right, tan look. Abro. Ez dozu ikusten, baina hor gartzen hau George Orwell. Osea, hau George Orwellen etxe izan zen, denbora batez. Eta hemen garegu, eraten, hau, dagoela super txarra, nagoela itxen super aukerak eta txarra janari xakin, porque eskatu dut strawberry milkshake, y esto está, sabe a teki fresi, bai alkohol gabe. Hemen dare, koloretako etxiak. Que bueno, koloria dauke lo que ya te diga. Hau poletxa da. Txen. Hori, dalako la rosa. Ikusti Portobello Road. Ikusi poltzabarrek bai guztago jat. Voy a cotillear. Zenbat pindaren, osea, sako. Ikusi, honeke hartuko notzen nire umetxuei, baina bazin da erosi. Zuek, ikusi, osea, nire tatuajea da. Esan izet, eske bai da, eske erosin bihot. Ikustu zuen, nire aurpegisa eskalako postasuna daukaten. Osea, zuek, eske os lo juro, zine izela izan frikixa haua, erosi ditut. Lau stikerronek jartzeko mobilan, eske zuek, eske beretan que vengan. Ikusi que fantasia, zenbat kamara. Osa ikusi. Honek dira modan darenak. Ja, guau, que guai, tio. Zuek gaurria, bai edo bai, osea, babelti bat, ontsi berdan hartu biot. Osea, eske... Nola ez. Ikusi nire darixak etxulo dan. Me encanta. Mira la tapa. Wow. Super gozik. A ver, probato, tasty. Ez dia esplotatzen. Bueno, baina hona dago. Nota? Namarreti? Txastu. Indot beste bikombra. Itxo beste la kerriston ilusinua. Diela bikoletero. Ja ez bikoletero dozen. Bat da hau, zaketuko dan. Baina, bueno, beste la gero erakutziko zuet. Eta beste bat, chulísima, que me encanta. Eta goiaz dena batera, ezautu nehala nira nahiai esker. Zela ez dala, galtzer dizena, Happy Socks. Gainera deskontuak edari, zera garestixa. Zuek esan dut ikusi, hau adibidez, alko zan izan eritxia, eta Iruñek, bai, arte txikia dauka. Eta okertua. Atentos, bale, esan bian egan, Iruñek igual galdu hau zoze, baina... Nahi duzu jakin zer izan den? Kamaria. Bai. Es que, ¿cómo sabían? El lugar ya... naturan, museo histórico,
Da museo historikoa, naturan, Zientziaren. a ber, ez, baina da, Zientzia naturalen, bai, naturaren. bai da naturan museoa. Bueno, edo naturan museora etorri ga buzian, como buenos locales que somos ya, eta bazkaldu behu Nandos baten Iruñek ezagutzen dabela, eta esatea bela gola superrona. Orduan, proba ingo eta gero ingo review. Eta abendua triku xabiri ere. Ikusi, zelako txulua dan erzerbezia. Gainera da tipo mate, eta politxa da. Aprobia itxera. Da fruta hua, tipo boga. Vale, nik eskatu dutena da. Rapa eta garlic bread. Porque nago obsesionauta berakatzakin. Eta Iruñek eskatu dau, patatak bai. Bai, Proba gongo ditxutela. Beru bale. Erretzen dute. Ez, ona dari. Espeziak dauzkan. Ez aguantatzen. Jarri dut, un programa un poco raro, garlic bread probatzeko, ez ez aguantatzen. Me encanta. Zauz, norak darin saltzak apenas. Da, de hecho ez dago super. Honek itxura hona dauka. Bai, hau da el básico. Eta Hau be uste guztan jatela hori be, hauek eskoridan dira ekat. medium, hau ere. Danak dira medium. Ah, ez Gero horrek dago dari extra hot. hot. Extra hot. Nipa, nipa. Extra hot. Bai, eta gero... Hori dago gana. Eta gero fokatu. Fokatu zegin. Ez dago, baina dago bat dela beltza. Nipa lo, eski. Eta ni behin ikusi nuen familia korear bat, osea, aurrak eta dena botatzen extra hot eta beltza. Janariari hasi. Probau biot oin lemon herb, Iruñan patata batekin. Da, azidu bat bukatzen. Eta oin white herb, de hierbitas. Ega guztau, niretzat pikante dago. Ikusi zelako politxan, oza, increíble. Araño eta araño. Zuek, Iruñeko pixatzen nago. Bueno, bagoi ez, ja, historia naturalan museora barrura. Eta, sortez, 0 unidade de cola. Hala eta be, guk sarrerak hartu da zuzkagun. Zike, kolia gongo basan be, straight ahead. Zuek, balia. Ikusi girafian, eskeletua. Dago esaten, arpidetu. Ikusi eske da erraldoia balia, Xokea da. Da bularra. Hau da, igartuan, baizona. Bakarrik igartuk eta ibaiek ulertuko da bela referentzia, baina bueno. Ikusi zelako buru politxa daukan. Ematen dago aberrazablia. Hemen dauko Darwin, eserita, baliai begira. Gauza bat, argia hau, este glow, de qué? Ikusi que chulos. Zuek itzen dago, kriston berua aldozue flipau, que calor. Ikusi zuek, da sekuoia gigante bat. Hola, bueno, etorrigan moduan bagoiaz. Naturan historia museotik. A ber, ze kontatzeko. Bueno, gustau jat? Bai, ez dago gaizki. Gustau gan gratis dalako, nik uste dut bai, ez kraubetola, abatrolako hortik eguzkixa, baina eskemato tonti ez jendia datu. Eta, bueno, itxo hemen geratuko naiz. Bestela sin más, osea, ikusten dira, eski museo baten ikusten dien gauzak, sin más, ez dakit ni bez espero neban. Gehixen gustau gatena, sin duda, izan dira dendak. Eta ja, eta, a ber, ez da gaizki egon, baina, hain pagauko. Zuek nago flipatzen, de repente, hau, plaza baten erdixan. Ze ba ez? Bueno, norbaitek ikusi nahi badau, bai, hau da Piccadilly. Hemen pantalla, Glass Terror gure anunzioak egongo die. Eta ja,
Ikusi ze topau dugun! Kamarian den dia! Eta sartu miaga, nola ez, nola ez! Wow, Ah, Little qué guapo, Sister, Kamaria, 手的拍子， Ikusi. 水这空不是在这里，水都需要你。 Guau. Zehauka Oso guapo, Que envidia. askoz gehiago, eta esaten dute Hola! 它这还 Tu. 是那么小。 Tu, ze bat horri gauna. Hola, zuek etorriga. Londreseko... Nungo jolas den da hundizena. Hamleys. Bai, baina nungua. Hamleys deitzen da zuek. Bale, ba, hemengo jolas den da hundizenera. Da, erraldoia, hemengo... tipo dendako langileek, nire ustez ordaindu beten mogollon, porque madre mía, osea, dago hemen bat, ikusi. Zelako energia daukan. Eta, claro, gatoz una, hemen dik eske da, zuek aldo zuen flipau, ze handixa, eta dago, neska hau, botatzen abioitxua, hori bai zuek da, overestimulated, osea dago zarata pila bat, jende pila bat, bai, nire txiki behi bixentzat, baina eske ez do pagau behar represio hori. Oso garestixa da, erosio eta unikloko poltza bat, gero erakutziko zuet. Berriztuko daukatena, baina bueno, hau da, eske, que agobio. Atzo bai etorri ginen Chinatownera faltzera eta gaur bai, baina gaur probau jau leku viral bat, eta da hau. Bansik, eta dare, tipo Korean corn dogs, baina ikusten zuen bezala leku dago petadísimo. Ikusteko zuek, hau da lekua, hemen dago kartia, eta eskatzen da hortik. Ikusi, zeitxura, mesedes, osea, que fuerte. Earra ikusi. Gabon, gare ja Australian horregaitxik nago bajoa berbetan, gare in the common room esaten dana. Bueno, ba, serbilleteken, eta erakutsi dugu gure jata. Pasau gabe bai Teskotik eta erosi dugu 3 koktel probatzeko, etortzen dela latan eta patatak. A ber, handuten unboxing, bai, eskatu itxugu oilaskuak de garlic, no sé qué, daukela itxura. Hau, neko ona, la verdad. Itxura hau. Vale. Eta jarraituko dut etaratzen gauzak diela Korean corn dogs. Altzan eskatu saltxitxakin edo bakarrik gaztaiana, eta hau da nerea justo. Eta eskatu dugu gaztaiakin, porque nire ba saltxitxa no es que me motive mucho. Orduan, nik eskatu dugu txisi. Ez hau da ikunena. Txisi, txiz. Osa, la gaztaia, gaztai gehiago, patatak egin usteke. Eta nik ipini jat mostaza. Iruñek ipini dutza sweet chili. A ber, hau da pintia ez da. Bakit ez dala oso itxurosua. Nahi txoen. Inbiot. Katazio. Ai, ama, da erraldoia. Ezin dut hartu zuek. Dago, zuek dago, increíblemente ona. Ados me flipau. Que bueno. Da probau iot. Honek, daukela garlic. Que raro. Dago, nago momentu honetan en la gloria. Badut, opari bat zuretzak. A ver. Oh, zelako politxa. Hau da isa de matrimonio, Hombre. Zuek. Kamaria kargatzera elguan dut, eta mobilak dauka 5%. Orduan, baterixiak irauten da ben bitartian, probauko dugu. 3. Ui!
Little Cocktails. Diela, hiru hauek. Hau da Pink and Tonic, osea, hau da Ginkas bat la rosa. Hau da Summer 3 Citrus Sparkling Vodka Drink. Osea, vodkana, eta hau da mojito bat. Eta ea asmatzen duten komentarietan Zeinik aukeratu da beste, A ber, zuek, zein uste duzu aukeratu da zeinik. Osea, aukeratu bakoitzak bat eta bat konpartitzeko. Horretan. horrek ezea. Txin-txin, gure gaitxik. Gure una boca. Oye, A ver. oso conseguido. Bitartean joan gaiz bestia zabaltzen, porque daukagu 10 unidades. Oye, oso. Osea, ni ez nahi Honen mojito zalea. Que me encanta usaina. Berriro, txin-txin. Hau zera, rollo Puerto Indias. Baina dago oso mingoetan nire gustorako. Ni botako notan limoi txorro bat. Gustoko dut horregatik. En plan azidoa. Eta the last one, venga. El naranjito. Nik uste dut hau izango dela plof. Maximo. Bai. Hau da tipo Fanta bat. Eskaz da Fanta bezala. Topa daula. Eta Iruñena, hau da Andreana. Eta Iruñena da Top bat, top bi, top hiru. Holan. Así que bueno. Bueno, ni naiz asistente de foco. Hori da kamera, osea kamera, da foko, hori da. Así que bueno, espero dut gustau izan, gure hirugarren eguna. Patxo handi bat, eskerrik asko bideoak jasotzen dabizen maitasun eta harrera berua gaitxik. Eta we will see tomorrow. Bona nit, ja, hizkuntza guztiak.